Osasungintza publikoaren aldeko mobilizazioen biharamunean, lehen mailako arretako zuzendariak adierazi du Osakidetzaren egoera pertsonal faltarekin lotura zuzena duela. Susana Marinen esanetan, ia 200 familia mediku eta pediatra falta dira, baina plaza horiek betetzeko modurik ez dagoela esan du. Lab sindikatua ez dator bat baieztapen horrekin ordea. Osakidetzaren aldetik baliabideak jartzeko borondate eza eta osasungintzaren privatizazioa salatu du Jesus Oñate. Lab sindikatuko Osakidetzako ordezkariak gakoak saioan. Osakidetza da Euskadiko enpresa handiena. Eta, 40.000 langile daukagu normalean, eta, ordezkapenik arabera, eta hori, eta, 40.000 langile izan da, imaginatzen duzue egoera oso desberdina dira, baina esan aldugu, egoera desberdin guztien artean, nekea oso altua da, oso txarto sentitzen da langileak bere zuzendaritzarekin, impotentzia ere kalitatezko jarrera edo harrera ez emateagatik, muga asko daudelako eta pentsatzen dugu ere lan zama izugarri jasotzen ari dela langileen partetik. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongetorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean. Eta mendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Urtarrilako 25 ditu gaur, asteartea da, eta lehen arretako egoera, jasangaitza esezik, ospitaletako eta zainketa intentsiboetako unitateko egoera ere, bada kezkarako motibo. Aurreko astean, 114 lagun hil ziren COVID-19 jota Hego Euskal Herrian, neurtutako aurreko astean baino 15 gehiago. 94 lagun zendu ziren Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, eta beste 20 Nafarroan, Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak atzo eguneratutako datuen arabera. Bestalde, badirudi positibo kopurua jaisten ari dela pixkanaka. Azken zenbaketetan, eren egun egindakoan, 4.000 eta 500 inguru antzeman zituzten, 3.200 Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, eta 1.200 Nafarroan. Sagarduik adierazi du, azken datuek erakusten dutela izurriaren bilakaeran joera aldaketa bat dagoela. Eta gaurtik aurrera, Osakidetzako lan eskaintza publikoan izena emateko epea irekita dago. Izan ere, Osakidetzak 3.535 lanpostu betetzeko oposizioak egingo ditu, 2 fasetan bananduta. Lehenengoan, 1.611 plaza eskainiko dira, familia medikuntzako 322 plaza eta pediatriako 62 plaza tartean. Osakidetzak informazio guztia kontsultatzeko atal bat prestatu du bere webgunean. Eta bestelako lerroburuei helduta egunotan, Elkarte Katoliko batek Gasteizko markezinatan jarritako abortuaren aurkako kartelak dagoeneko erretiratzen hasi da Gasteizko udala. Gasteiztera bertaragoaz, bertan baitago Esti Lanao lankidea, zeintzuk dira xehetasunak, Esti? Udalak araudiaren arabera espazio publikoetan jartzen den publizitatea ezin dela diskriminatzailea ez iraingarria izan adierazi du eta Emakundek egindako txostenean oinarritu da erabakia hartzeko. Txostenaren arabera, kanpaina horrek urratu egiten ditu emakumeen sexu eta ugalketa babesteko eskubidea, norberaren eta familiaren intimitaterako oinarrizko eskubidea eta emakumeen osotasun fisiko eta moralerako eskubidea. Propagandisten elkarte katoliko elkarteak sinatuta dago abortuaren kontrako kanpaina hau eta gutxienez hiriko 5 markesinatan agertu dira kartelak. Kliniketara abortatzera joaten diren emakumeak jazartzera animatzen du kanpaina honek. Eta horrez gain, Gasteizko Batan hiribidean kokatuta dagoen CEU Birjendina ikastetxeak elkartearekin lotura estua duela jakin izan dugu. Izan ere, elkarteak berak bultzatutako San Pablo CEU Unibertsitate Fundazioko 10 ikastetxeetako bat da.
Horrela dago beraz abortuaren inguruko afera eta gaitz aldatuta Araban bertan Arabako Foru Aldundiak jakinarazi du hidrogeno bidezko tren bat martxan jarriko dutela Talgo eta Petronorre enpresekin egindako adostasun edo itun bati esker. Horrela diesela saihestu nahi dute hemendik aurrera. Hala da bai, zuk aipatu bezala, Arabako Foru Aldundiak, Petronorrek eta Talgok bat egin dute Araban hidrogeno berriztagarriaren ekonomia sustatzeko. 3 erakundeek Arabatik hidrogeno bateriek bultzatutako tren bat martxan jarri nahi dute, diesela saihesteko. Zentzu horretan, Arabako enpresei modu jasangarrian hasteko aukera emango die batetik eta bestetik lurraldearentzat trantsizio energetikoan aurrera egiteko aukera izango da. Petronorrek behar diren azpiegiturak garatuko ditu hidrogeno lehiakor berriztagarria hornitzeko eta Talgok bere aldetik hidrogeno trena garatzeko proiektua gauzatuko du Urribabelosan, Araban bertan dauden instalazioetan. Azken enpresa honen presidenteak ariarazi duenez, martxoan hasiko dira tren honen frogak eta hilabete gutxi barru prest izan nahi dituzte. Eta duela 2 egun izadi txikia espetxetik aterarazi dute, amarengandik banandu, zein da egoera orain? Bai, hala da, igandean 3 urte bete zituen izadiek eta horren ondorioz espetxea utzi behar izan zuen. Orain arte Aranjuezeko espetxean zegoen, bere aita eta bere amarekin. Bere aita Inigo Gutierrezek duela gutxi 3. gradua lortu izan du, baina bere amarengandik urrundu dute, ama bera Zabaiako espetxera leku aldatuko dutelako egunotan. Horren eraginez, motxiladun umea bilakatu dute izadi eta izadi gurasoekin etxera plataformatik Eusko Jaurlaritzarik Maria bere alabarengandik bananduta ez egoteko beharrezko neurriak harditzan eskatu diote. Plataformatik ezen bestekoa ikusten dute izadirekin batera beste motxiladun umeen egoera alik eta laizterren egoerari amaiera ematea. Eskerrik asko, Esti Lanao, hain zuzen gaurkoan sare herritarrak txosten bat argitaratu du eta besteak beste espetxe zaintzako eskumena Euskal Herriratzeko eskatu du plataformak. Gradu progresioetan dauden oztopoak gainditzeko helburua du Euskal presoen eskubideen aldeko mugimenduak eta plataformak behin baino gehiagotan salatu duenez, preso anitzek kalean edo baimenekin egon beharko lukete, salbuespenezko legedia ezarriko ez balitzaile. Hausnarketa txosten batean plazaratu du Gogoeta Orisarek eta ohartarazi du inboluzio kezkagarri bat gertatzen ari dela fiskaltzan eta baita ere espetxe zaintzako epaitegi zentralean. Euskal presoen egoeraren erradiografia egin du txostenean ere. Bego Atxa, sareko bozeramalea. Frantzia eta Espainia kontuan hartuta, oraindik 124aren senidek 600 kilometro inguru egin behar dituzte beraien senideak bizitatzeko. Gradu progresioari dagokionez, nabarmentzekoa da, oraindik soilik 11 preso soilik daudela 3. graduan. Eta adinari erreparatzen baldin badiogu, 57 urteko adin mediaz hitz egiten ari gara, 70 urtetik gorako 10 preso daudelarik. Eta zigorraren kasuan, gehiengoak 20 urtetik gorako zigorrak dituela jakina da, baina aipagarriena 30 urtetik gorako zigorrarekin 4 preso daudela. Honek takartzan kalte psikiko eta fisikoekin. Halaber, nabarmendu nahi izan dugu. Eta Martuteneko espetxeko tratamendu batzordeak 3. gradua proposatu du Francisco José Ramada Euskal presoarentzat. Gogoratu Donostiako ospitalean dagoela, ostiralean bihotzeko bat eman zionetik. Ramada plantan dagoeneko, ostiralean ziu zainketa intentsiboetako unitatean ingresatu baitzuten, baina bere egoera medikoak kezkagarria izaten jarraitzen du eta aurrekariengatik aske egon beharko luke. Elkarretaratze batek aske ustea eskatu zuen igande honetan bertan. Eta ekonomia alorrean Madrilgo ministroen kontseiluak gaur onartuko ditu 2022ko pentsioen igoerak. 6.500 euro bideratuko ditu Espainiako gobernuak guztira horretarako. Eta Euskal pentsiodunek salatu dute igoera hori ez dela nahikoa izango. Bizi kostuaren igoera konpentsatzetik oso urrun dagoela uste dute. Eta pentsioak KPI errealaren arabera igotzea eskatu dute. Aiara de Urreta. Espainiako ministroen kontseiluak astearte honetan onartuko du 2022ko pentsioen igoera.
Hala, 2,5% igoko dira. Pedro Sánchez, Espainiako presidenteak, asteburuan iragarri zuen igoera eta Madrilgo gobernuak 6.500 milioi euro bideratuko ditu pentsioak eguneratzeko. Si no hubiésemos hecho las modificaciones que hemos hecho y si hubiese mantenido el sistema del Partido Popular, cobraría 646 euros. Bueno, pues con el nuevo modelo cobrará 720 euros. Sánchezek nabarmendu zuenez gainera, azken hamarkadan egon den pentsioen igoera handiena da. Izan ere, Espainiako gobernuak abenduan onartu zuen pentsioen erreforma eta pentsiodunen ustez ez ditu PP-ren gobernuaren murrizketak indargabetzen. Hotz, 2011 eta 2013ko erreformenak. Izan ere, ezarri den sistema dela eta, aurreko urteko inflazioaren arabera eguneratuko dira pentsioak aurten, 2,5%, 32 euro bataz beste. Pentsiodunen hitzetan ordea gutxiegi da hori eta Jon Fano, Bizkaiko pentsiodunen mugimenduko kideak, salatu du erosteko ahalmena galduko dutela. Naiz eta aplikatu, 2,5% sufrituko dugun galera izugarria izango da. Bestalde, gutxieneko pentsioen, kotizazio gabeko pentsioen eta gutxieneko bizi-sarreren kasuan igoera 3%koa izango da. Baina Fanok ohartarazi du 710 euroan gelduko direla gutxieneko pentsioak. Gobernua ondo geratzeko esan du gutxieneko pentsioi igoera izango dela 3%. Baina zertan geratuko dira gutxienezko pentsioa? 710 eurotan. Duela 4 urte hasi ziren mobilizatzen pentsiodunak, baina egun beren eskaera nagusiak aintzat hartu gabe ez egitzen dute. Alegia gutxieneko pentsioa 1.080 euro izatea eta pentsioak KPI kontsumo prezio indize errealaren arabera eguneratzea. Eta bestalde lan erreformaren testua datozen asteetan bozkatuko dute alderdiek Espainiako Kongresuan. 9 hilabeteko negoziazioa behar izan du Espainiako gobernuak, COE patronalak eta Comisiones Obreras eta UGT sindikatuak, baina adostutako testua ez da nahikoa. Ez dutela babestuko iragarri dute, bai EAJak eta baita ere EH Bilduk aldaketa batzuk jaso ezean. EAJak bere aldetik gutxieneko diru sarreraren transferentzia gauzatzea jarri du marra gorri gisa eta reformari dagokionean tokiko hitzarmenak gailentzea estatukoen gainetik. EH Bilduren kasuan ere horixe bera konpartitzen dute tokiko hitzarmenen eskaera hori, baina bestelako aldaketa batzuk ere galdegin dituzte. Pantaiaren beste aldean dugu hain zuzen Mertxe Aizpurua, legebiltzarkidea Kongresuan, eguerdion. Zeintzuk dira zuen marra gorri horiek? Zer eragingo luke erreforma hori onartzea? Bueno, ez da bakarrikan, zuk diozun bezala hitzarmen estatalizazioarekin bukatzea, hau da autonomi mailan eta probintzi mailan eman daitezkeen hitzarmenak ere, horiek bere balorea izan dezatela eta gailendu dezatela, gainera gailendu ditezela estatuko mailan eman daitezkeen hitzarmenen arabera, hori basikoa da, baina baita ere beste gauza batzuk ere badaude, guk plataforma bat eskaini diogu gobernuari eta uste dugu nahita nahi ez, beste gai bat ere hor dagoena da kanporatzearena, kanporatzea gaur egun oso merke da, ezinezkoa da lehen baino askoz gutxiago erreforma orain dagoen, indarrean dagoen erreforma martxan sartu baino lehen zegoenera bueltatu behar gara gutxienez, ezinezkoa da onartzea kaleratzeak hain merke izatea enpresariarentzat eta beste hainbat gauza nahiko ez dakit zentzudunak direnak eta nolabait esateko gutxienez lan erreforma hau hobetzea planteatuko lutekenak, ez? Bestela gaur egun onartzea dagoen bezala eta planteatzen den bezala erabat ezinezkoa da onartzea gure aldetik. Ezin dugu uko egin hainbeste urtetan lortu diren ez dakite langileek lortutako onura horiei eskubideak dira azken finean eta ezinezkoa dana gure aldetik uko egitea horrei ere. Eta testu hori aldatzeko tarterik ikusten duzu, zer moduz doaz Pedro Sánchezekin negoziazioak? Bueno, esan bezala, guk gure plantamentua argi eta garbi jarri genuen mahai gainean
badirudi saiatzen ari direla beste nunbaitetik akordioak lortzen eta beti ere lege honetatik kanpo, hau da gerora ezarriko liateken beste proposamen batzukin, baina ez dira guztia gainera sartzen, oso eskasa da aurkezten dutena eta inolaz ere egiten ez duena da lan erreforma hau baliogarria izan dedin langileen eskubideak defendatu ahal izateko. Guk orain arte proposatu zaiguna ez da onargarria, ze azken finean gauzak usten ditu finean eta esentzian zeuden bezala egia da. Lan erreforma honek hobekuntza txiki batzuk dakarrela, baina oso txikiak dira, oso murritzak behar denerako. Oso kritikoa agertu zarete, erreforma hau ez delako investidura blokearekin adostutakoa, ez? Ez delako guztiz indargabetu, hala adostu bezala. Zer egozten diozue hori hala ez izana? Bueno, alde batetik badirudi patronalari beto eskubide bat eman zaiola, eta hori garbi dago, beraiek Comisiones Obreras UGT eta patronalarekin lortutako akordio hori da, aurrera eraman nahi dutena, alderdiok eta kongresuan gauden ez dugu tarterik izan, ez da hobekuntzak sartzeko ere, badirudi beraien asmoa hori dela, ez sartzea inolako aldaketari, batez ere CEOek esan duelako koma bakar bat ere ez dela mugituko, eta ez duela mugitu bihar, eta horrei men egiten zaiola. Erabat ez da onargarria guretzako, eta gu ez gara, gainera aldatu garenak, ez gure posizioa, ez bakarrik gure posizioa, hau zen, bai PSOEk eta bai Podemosek bere garaian, eta ez dira inbeste hilabete pasadu, bere hilabete oraindik gauza bera esaten zutena zen, hainbat gauza aldatu behar zirela, eta lan erreforma hau horrela planteatu duten moduan inolaz ere ez zuten esan planteatuko zutenik, hau da, hori ez zuten ematen onargarrizat, beraz, beraiek azaldu beharko dute zergatik egin duten guzti hau, eta beraiek esplikatu beharko dute zergatik nagusia den kongresu batean ezkerraldeko indarrek babesten duten gobernu bat eta bozkak ematen balin badute zergatik ez duten egiten lan erreforma bat baldintza honetan. Era berean, aipatu duzu ez da, badirudi Pedro Sánchez investidura blokearekin ez duela negoziatu nahi, eta beste aktore batzu sartu direla negoziazio horietan, Ciudadanos alderdia izango litzateke horietako bat. Hemendik aurrera gertatzen dena legegintzaldiaren norabidea aldatu dezake? Bueno, Ciudadanosekin akordioa lortzen badu, eta Ciudadanosekin ateratzen balin badu lan erreforma hau, bistakoa da sinesgarritasun eza izango duela gobernu honek zenbait ataletan, ez? Edozein kasutan, guk uste dugu, eta hori da gure jarrera, babesteko gobernua babesten jarraituko dugula, baldin eta aurkezten dituen legeak, neurriak, normatibak, guzti horiek langileen aldekoak balin badira eta ezker aldekoak, ezker espirituarekin eginak balin badaude, ez? Orduan, gure aldetik jarraituko dugu bai edukinetan, fijatzen gure posizioa, eta alde horretatik ez dugu jarriko hau marra gorri bat bezala. Horrela egiten badute egia da, beraien erabaki izango dela, eta gobernu honek ikusi beharko duela hemendik aurrera norekin hartzen ditun eta zen norabidetan hartzen ditun erabakiak, eta azken finean legeen atzean dagoena edukin politikoak dira, eta horiek ezkerrarekin hartu edo eskuinarekin hartu erabat desberdina da, ez? Gobernuaren eskuetan dago norekin joan nahi duen hemendik aurrera eta nolako legeak atera nahi ditun. Ze askotan edo gehienetan ere norekin hartzen dituzun akordioak, norekin egiten dituzun akordio horiek ere baldintzatzen dute eta eragiten dute nolako akordioa egiten dituzunarekin. Ikusiko da hemendik aurrera zer gertatzen den. Eskerrik asko Mertxe Aizpurua, EH Bilduko legebiltzarkidea Madrilgo Kongresuan gurean izateagatik. Zuei eskerrak.
Eta hezkuntza alorrean, LAB sindikatuak hezkuntza akordioan eragin dekalogoa aurkeztu berri du Euskal Herriko sistema burujabe eta propioa aldarrikatzeko. LAB sindikatuak agerraldia egin du gaur goizean. Izan ere, Araba, Bizkai eta Gipuzkoako hezkuntza akordioaren eztabaida irekita dago. Horren harira, LABek hezkuntza akordioa eragin dekalogoa aurkeztu du. Bertan, Hego Euskal Herriko hezkuntza sistema burujabe eta propioa aldarrikatu du. Eta horretarako 3 oinarri zehaztu ditu. Batetik, hezkuntza sistema duala, hizkuntza ereduak eta segregazio aldagaiak gainditzeko beharra. Bestetik, Euskal Kurrikulumean oinarrituta egongo den hezkuntza sistema, eta azkenik hezkuntza euskaldun, feminista, laiko eta inklusiboa bermatzeko neurriak. Segregazioa gainditzean, murgiltze eredu batean, pedagogia feministan oinarrituko den hezkuntza batean, inklusioa eta aniztasuna landuko duenean, publikoan diru gehiago inbertituko duen hezkuntza sistema horretan edo langileen lan baldintzak hobetuko dituenean. Hala, Garbine Aranburu, LABeko idazkari nagusiak azpimarratu du hezkuntza sistema errotik aldatu behar dela. Hezkuntza ereduak aldatu beharra dagoela, hezkuntza eredua, ez dulako euskalduntzea bermatzen eta segregazioa bultzatzen dulako. LABen ustez garrantzitsua da gainera hezkuntza akordioan eragitea bai ikastetxeetan, bai jendartean. Horregatik sindikatuak abenduan aurkeztu zuen proposamena publiko egin du. Izan ere, LAB sindikatuari positiboa iruditzen zaio hezkuntza legearen beharra agenda politikoan kokatu izana. Aldi berean, aldiz ohartarazi du Euskal Herri osorako izan beharko litzatekeela eztabaida eta ez soilik Araba, Bizkai eta Gipuzkoarako. Eta bestelako gai batzuei helduta, Eliza Katolikoak aitortu egin du bereak ez diren 1000 ondasun ingururen jabea dela eta higiezin horiek itzultzeko prozesua abiatuko duela aurki Espainiako gobernuarekin. Izan ere, 74 higiezin itzuliko ditu Nafarroan eta 8 Euskadin, horietako gehienak elizak, ermitak, etxe bizitzak eta lursaiak dira. Ondasun horiek bidegabe bere ganatu zituen elizak 1998 eta 2015 urteen artean Jose Maria Aznarren gobernuak egindako lege bati esker. Horiek guztiak itzuliko ditu elizak orain. Luis Arguello, Gotzainen Biltzarraren presidentea. Hemos podido presentar el resultado de un trabajo que hace que de casi 1 millar de los bienes inmatriculados, pues la Iglesia ha contrastado sus propios informes en las diócesis con este estudio general para ver que ahí en esos 1000 bienes habría que hacer una revisión del informe que nos ha sido ofrecido por el Congreso de los Diputados. Eta korrikaren 22. edizio hasteko 2 hilabete falta direnean, Uhinak korrikaren inguruko dokumentala estreinatuko dute ostiral honetan Laudion. Honatxe trailerra. Bade momentu txiki batzuk ez dagoela musikaik eta ez dela inor solasten mikrotik. Eta momentu horietan jende guztien arnasa, olako irri batzuk, solasak eta hainberte hanka aldi berean lurran kontra jotzen, hoi da, soinu berezi bat korrikakoa. Niretzat ez dakit aian gurea da korrika. Euskalduna no. Arro. Dardara gorri bat izan da. Dardara txiki bat. Hautemateare kosta egiten den horietakoa. Dardara txiki bat izan da. Kilimek inurritu didat ezkerreko oinpea. Laboral Kutxaren laguntzaz. Eta Mendifilm jaialdiaren pelikulak herriz herri eramango ditu Menditur zikloak. Euskal Herriko zein kanpoko hainbat herrietara eramango dituzte Mendifilm Bilbao Bizkaia jaialdiaren pelikula saritu eta nabarmenenak.
Menditur zinema zirkuituaren 12. edizioa abiatu da asteburuan Ataunen eta datozen aste eta hilabeteotan Euskal Herriko zein kanpoko hainbat herritara eramango du programak Mendifilm Bilbao Bizkaia jaialdiaren pelikula saritu eta nabarmenenak. Urtarrilaren 24an eta 25an Donostian izango dira emanaldiak, 28an Sangotzan eta 29an Valentziako Kanete Berenguer herrian. Gerora, Euskal Herriko eta Espainiako beste 12 udalerrik jasoko dituzte jaialdiko filmak maiatzera bitartean, baina oraindik ere zabalik dago data eta leku gehiago lotzeko aukera. Iaz, orotara 38 hiri edo herritara iritsi zen Menditurra, 8.500 ikusle erakarriz. Ikusgai egongo dira esan bezala 2021ko abenduan ospatutako Bilbao Bizkaia Mendi Film jaialdian eskainitako hainbat pelikula. Tartean, Mendiak 1976 arrakastatxua. Bisari jaso zituen filmak jaialdian eta sekulako ikusmina sortu du. 1976an Hindu Kuseko Sakaur 7.000koan espedizio nafar bat eta poloniar bat betirako anaitu zituen istorio zirraragarria dakar gogora Luis Arrieta iruindarrak zuzendutako pelikula honek. Horrez gain, Melting Landscapes Glaciers, Txango, Amagana, Jotun eta The Travers filmak ere eskainiko ditu zikloak urtarrilan zeharreko saioetan. Zinta guztiak jatorrizko bertsioan emango ditu programak eta azpituturuekin lagunduko dituzte. Eta bihar asteazkena Nafar Eguei saioaren programa berri bat ikusgai izango duzu hemen 11 telebistan. Aste honetan, Basaburua eta Imotz Bailarak ezagutuko ditugu. Aurrerapen batekin utziko zaituztegu eta jarraian itzuliko gara egunelko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan, gurekin izango dugu hemen Marisa Barrena wikilaria. Orain arte. Iritsi gara, Imotzeko baiaran, ez da? Imotza, ailegatu zarete. Baina, herri hori? Hau eraso da. Eraso. Bai. Zer biztanle ditu erasok? Gutxi. Gutxi, ez? 30 piko, ez dakit, ez gara 40 iritsiko. Niri txeriso batek errantzi da, oso biztanle gutxi dituela erasok, baina bai bizitza dagola. Azkarregi doan bizi moduan, izateko leku lasaia, bakardadeari besarkatuta, itzalaren lagun onena, ilunpean Zer dakazte hemen, granja? Hemen dauzkat ardi batzuk, ardi hauek egin behar dute datorren astean hasiko dira erditzen. Eta baita ere, daukazte hemen gaznategia, ez da? Bai, gaznategia eta, neguen ardiak sartzeko lekua. Entzuten ditut aupadak logera hontan, malkotik irri barrera logera hontan. Udala da hori? Bai, hori da, hemen udala eta ez da bakarrik udala, gu ere hemen gaude, naiz eta ez garen erate nagusitik sartzen, naizik eta beste ate batetik, baina hor goian. Azken txabairuan? Hori da, ganbaran esan erran irratia dago. Irrati bat? Bai. Irrati estudio bat beraz? Bai, hori da. Non gaude bereziki? Gaude aritza arbol monumentala den aritz batean. Da hemen jontza zen badie bi aritz dienak arbol monumentala, eta hau da bat, eta bestea dago horra aurrago. Lasaitasunari besarkatuta, hemen da orain egoteko aukera, isilean berreskuratuko dut gero aterako dudan ahotsa. Kaixo, Guanita Parker gara, Mikel Olatz eta Ane, eta gure hirugarren lana kaleratu berri dugu, Reset. Eta bertan baita ere bideoklipa atera dugu, ez da azkena izango, beraz? Bideoklip hau bizi musika saioan ikusi dezakezue, 11 telebistan. Agur! Sentipenak, dantzatutakoa, abestutakoa, antzestutakoa, konplizeak, errautza artean, doinuako juka, ozen oi hartzuna. Sentipenak,
bizitza egingo dut, zurekin egarengo dut, zurekin maitatuko dut, zurekin bizirik nago. Ez banauzue ikusten, ez da entzuten, gure azken arnasaren lapur. Ez banauzue ikusten, ez da entzuten, gure azken arnasaren lapur. Ez banauzue ikusten, ez da entzuten, gure azken arnasaren lapur. Ez banauzu. Eta egunero legez, elkarrizketari atea irekiko diogu eta horretarako gaurko gonbidatua dugu Marisa Barrena, wikilaria, eguerdion eta ongi etorria. Eguerdion. Esan dugu, wikilaria zarela, Marisa, wiki emakumeok taldeko kidea ere, Euskarako Wikipediak 20 urte bete dituen honetan, zein da egiten duzuen balantzea emakumeen aldetik? Emakumeen aldetik, alde batetik posa, lehen baino gehiago gaure delako, edo gure presentzia zelan bait lehen baino handiagoa delako, baina beste alde batetik keska ere, oraindik arrakala handia delako. Zure kasuan, nola zineratara hasi zinen wikilari izaten? Nola hasi nintzen, Eta zergaitik, eh? Zergaitik, hori da. Honen berri izan nuenean, aspaldiko keska bat bueltaka ematera hasi nintzen, ez? Hezkuntzan edo irakaskuntzan ibilen ez urteetan, eta baneukan alako keska bat beti, ez? Emakume referente gutxi zegoela, ez? Referenteak, bai materialetan, bai liburuetan, bai bestelako materialetan, gizonak izaten ziren askotan, ez? Emakume gutxi agertzen zirelako zer hori neukan, eta, Wikipediaren berri izan nuenean, hasi nintzen pixka bat hori harakatzen, da esan nuen, hori behar bada, hori gehitzeko edo zelan baite emakumeari ikusgarritasuna emateko aukera bat izan daiteke hau. Hori izan zen, nire lehenengo burua etorri zitzaidana. Eta horrez gain, ni euskara militantean ez, zelan baite esatearren, eta esan nuen, baliteke gauzabiak lotzeko aukera bat ematea honek, ez da? Esan behar da bere, idaztea gustatzen zaidala, eta jubilatua nagoela, denbora daukadala, orduan, hola hasi nintzen wikilari. Eta 2008an sortu zen wiki emakumeok, ez? 2018an ni neu hasi nintzen wikilari lan honetan, zeregin honetan, lan ez dut esango denik, zeregin honetan. Baina wiki emakumeok zeuden ja martxan 2015-etik. 2015an Mentxur Ramilo izeneko politologo gazteiztar batek bultzatuta sortu zuen wiki emakumeok. Eta, nik egia esan bere berri izan nuen sare sozialetatik eta pixka bat bere pista jarraitzen hasi nintzen honetan, bere pista jarraitzetik edo. Baina bera bazegoen ja 2015-etik lan honetan eta talde batzu bazituen sortuta, Etxebarrin, unibertsitatean eta bazeuzkan Mentxuke zemai pausu emanak, ez? Aipatu duzu, ez da, genero arrakala oraindik ere, Wikipedian ere agerikoa dela, bizitzako beste esparru askotan bezala ze, zergaitik? Zergaitik da, zuk esan duzun bezala, beste esparruetan bezala, ez da, handia da, eta gainera, emakume wikilariak ere gutxi gara, 10-etik 2 esaten dute garela, ez dakinik estadistiketan naiz aditua, baina behintzat hori da aipatzen dena, ez da, 10-etik 2 orduan jakina, genero arrakala gizartean hortxe dago eta hor ere islatzen da, ez. Halan be, nik uste dut urteetan egindako lanak zelamait ematen ari dela bere fruituak, pixkat optimista izan da, 2019an emakumeen 7.000 biografia omen zeuden. Eta 2021an 10.000. Hori ikusita posa hartzen da, eta esaten duzu, bagabiltzan, baina hala ere ezin dugu geure burua engainatuz, horrek uste dut euneko 20 ere, 20 bueltan gabiltzala, ez? Orduan, oraindik bidea oso luzea da, aldapa gogorra da oraindik eta zeregin handia dago, baina, behintzat ari garela esan nahi dut, eta
eta gustora ari garela, hori ez da gutxi, ez? Genero arrakala hori Wikipedian zein esparrutan antzematen da, aipatu duzu kopuru aldetik, ez agerikoa dela desberdintasuna, baina zein beste esparrutan ere ikusi daiteke? Gizarteko edozein esparrutan ikusten dena. Azkenean, gainera Wikipedian guk ez dugu zer asmatzen, ez? Beti egiten duguna da, lehendik eginda dagoena bildu eta hor antolatu, ez? Ezin dugu zerotik hasi, ez da iritsi artikulu bat egitea, ez? Horregatik, gizarteko beste edozein esparrutan dagoena, ez? Arrakala hori hor geratzen da islatuta, hori da azken finean, ez? Aipatzen duzue, esaterako emakume batzuen biografian gehiago hitz egiten dela zenarrari buruz, protagonista beraz baino, ez? Ez beti, baina kasu batzuetan gertatzen da, ez? Eta, hori bere saiatzen gara hori zaintzen, ez? Zaintzen eta alba da hori pixka bat horrazten edo konpontzen, ez? Hornitzen, ez? Hori gertatzen da inoiz, ez? Nik uste dut, ez dut txarto pentsatu nahi, baina pentsatzen du gizonek egindakoak izango direla. Baina, edozein modutan, esan behar dut bere, gizon konplizak ere baditugula, emakumeen biografiak sortzen dituzten gizonak ere badaude, eta ganoraz esango nuke sortzen dituztenak, ez? Zer hori ikusi barik, ez? Baina gogorra izaten da, sarritan azten bazara emakume baten biografia irakurtzen, eta esaten dezpagin horren emazte izan zen. Eta horren senarrari buruz izugarrizko azalpenak, senarrak zer egin zuen, zer zuen egin, eta horren pentsatzen duzut emakume honek azkenean zer egin ote zuen, labur bilduz, gizon horrekin eskondu zela, ez? Hori da gu alegintzen garena hori saiesten, ez? Hori zela meit konpoltzen edo. Ez da orokorra, baina hori aurkitzen dugunean, Ez da lan erreza izango, ez da? Atzoko eta gaurko emakume referenteen gaineko biografiak idaztea, batez ere atzokoetan, ez? Dokumentazio lana hor ezinbestekoa da. Gaur egungo emakumeenak datu asko interneten bertan daude, ez da? Mugitu gabe, bilatzen dituzu. Joandakoenak edo hildakoenak zailagoak izaten dira. Hor batzuetan, jaiotza da eta bera lortzeko, kosta egiten da, ez? Baina, horrek ematen du lan handiagoa, eta gero, batez be, Wikipedian beti erreferentziak ipini behar direnez, erreferentzia horiek, ipini behar dira edo, esaten dute, fidagarri esateko erreferentziak behar dira. Orduan, erreferentzia horiek aurkitzea, bilatzea erreza da, baina aurkitzea ez da izaten hain erreza. Eta bide horretan, batzuetan ordu asko ematen dira. Baina, gauza guztia daukate, alde honak eta txarrak, ez? Joandako emakumeenak, edo hildakoenak egiten ditugunean, esaten duzu, kito, ez? Kito inoz ez dago, beti dago hobetzea, beti dago hornitzea, baina orain ja sartu ditu gauza garrantzitsuak edo garrantzitsutzat ditudanak. Zer gertatzen da biziekin? Zorionez, biziak martxan jarraitzen dutela, eta orduan eguneratu egin behar direla, eta horrek ematen du, egiteko lan gutxiago, baina gero eguneratzen lana dago. Aztetako lana dela azken finean, eta geroz eta gehiago. Idazle batek idazten jarraituko du, eta orduan publikazio bat edo argitalpen bat dagoenean hori sartu behar da. Eta zer esanik ez kirolariekin. Kirolariek guk esaten dugu lan handia ematen dutela. Postasuna be bai. Orain esaterako, zein emakumeren profila duzu? Orain momentu honetan nabil Durangoko kartzelari buruzkoa egiten, bukatzen dudan, horrek ere ematen du bere lanaz, batez be referentziak bilatzen ez, baina hor Maria Gorosarrik egindako lan garrantzitsu bat dago eta hor datu pila bat dago egia esan. Eta Durangoko emakumeen kartzelari buruzkoa, eta gero banabil beste ikertzaile baten biografia egiten ere, Ainhoa Nadia. Ainhoa Nadia Oñatiko ikertzailea da, idatzi ere, liburu ere mate baduka idatzita, baina oraindik ez ditute aurkitu nahi nituzken referentzia guztiak eta hortzen abil, baina uste dute nahikoa referentzia bilatuko dudala eta moldatuko dudala uste dut. Beraz, memorian ere azalera ekartzeko, ez? Bizirik irauteko, memoria bizirik irauteko bariketa ere bada, ez? Wikilari izatea. Bai, bada, azkenean esaten dugu, ez da, izena duen guztia omen da, edo lo que se nombra no existe esaten dugu, ez da? Orduan, memorian bilduta badago,
hor geratuko da, urrengoeri hor geratuko zaie, ez espadago bilduta, emakume askok lan asko egin du, gauza aportazio asko egin du, ekarpen asko egin du, baina espadago inork hori bildu, espada hori batu, hor geratuko da, jakin barik, pasatu barik urrengo belaunaldira. Bai, zure lanean agerian gelditzen da ez, historian zehar zenolako arrakalak egon diren, emakumeen eta gizonen artean, historia idazterako orduan. Bai, hori da ikaragarria ez da, baina gaur egun egia esan, ikerlari edo ikertzaile asko dabiltza, eta horreri esker datu asko ere biltzen dugu, ez da? Eta gure lana azken finean bestek egiten duten horrek hartzea da, ez? Hor biltzea, ez? Eta errestea, gero hori erabiliko duenari. Lehen aipatu duzu, orain eskuartean duzula, ez da, Durangoko emakumeen kartzelaren biografiak eta informazioa salera ekartzea. Durangon azken aldian hainbat egitasmo abiatu dira, memoria hori bizirik irauteko, ez da? Bai, azkenean, esate baterako kartzelarena izan zen, eta gero, Durangoko bombardaketan eraildakoak, eta hor badago zer aztertu, zer bildu, eta hori guretzat edo, mentzat wikilariontzat hori Wikipediara ekartzea garrantzitsua izango da, ez? Esan edut hor ekipo handia dago lanean horretan, baina, guk eskenean talde txikitzoa gara zerbait egiten dugulakoan gaude. Euskal Wikipediak esan dugu, abenduan 20 urte bete zituela, Wikipediak orokorrean 21 duela aste bete, oraindik ere referente da gainera, ez? Eta aldaketarik... Referente esatea, nik uste dut asko dela, guk referentetza daukagu, baina referente esatea asko da, baina behintzat presentzia badauka, ez da? Denbora honetan, ia 80.000 artikulo daude. Asko da esan edut, gure moduko hizkuntza gutxitu edo gutxiagotu batentzat, asko da, baina, beste Wikipediekin alderatzen badugu, urrun geratzen da, ez? Oraindik, esan dut, bidea luzea dela, ez? Posi gaude, baina oraindik bidea luzea da eta badago zeregina, ez? Hala ere, rankinean, 33. postuan da Euskal Wikipedia. Horrek esan nahi dut, horrek ematen du postasuna, neuri bentsat ematen di postasuna, energia, eta esaten du, bagara zerbait, ez? Bagara norbait, ez? Baina itxutu barik, ez? Esan dut, postasun horrek, iruditzen zait ez gaituela itxutu behar da, egin dugu asko, baina asko dago egiteko, hori da ni daukadana bentsa buruan, ez? Asko dago egiteko, badago zeregina, badago nondik ekin, eta orduan ezin dugula hor martxa, ezin dugula gelditu, ez da? Jarraitu egin behar dugula, gero eta gehiago egiten. Eta nik askotan aipatzen dut, ez? Wikilari izatean badeukala arrisku bat, eta engantzatu egiten duela. Orduan, wikilari aritzen garen asko, engantzatuta gaude, eta horregatik eten barik egiten dugu, ez da, egunero egiten dugu gure ekarpen txikia. Eta adin guztietako wikilariak dira Euskal Herrian? Bai, adin guztietakoak dira. Zer gertatzen da, batzuetan pentsatzen dugu, ez da, nagusiek hau gazteen kontua da, ez? Baina, nagusio beba ditugu gure abantailak, ez? Badaukagu denbora gehiago, badaukagu esperientzia, formazio ere batzu badaukagu. Orduan, pentsatu behar da, gazteek, jakina, azkarrago egiten dute, azkarrago ikasten dute, baina guk txiri-txiri, astirotxoago badere ikasten dugu, eta gero badaukagula hori, pazientzia hori, denbora hori ekiteko, ez da? Eta naiz eta wikilari ez izan, badago nolabait laguntzeko erarik? Bai. Hori badago era eta gainera eskertzekoa da, ez? Gurk adibidez, Durangon 6-8 gara wikilari, ostiralero batzen garen wikilariak, baina gero herri mailan badago jendea laguntzen digun, ez da? Jarri duzue hau edo beste badaukazue danik sartuta Wikipedian, edo izen bat proposatzen duen pertsona bat, edo datu bat aurkitzen laguntzen diguna, edo argazki bat eskuratzen diguna, eta orduan guzti hori, azkenean Wikipedia daukan gauza hon bat edo niretzat interesgarri bada taldelana dela, ez da? Eta taldelan horretan, batzuk editatzea gian ezaio gustatzen, edo ez daukate oiturarik, edo zute ikasi nahi, baina aportatzen dute, ez? Eta hori da, niretzat, plus handia. Lehen aipatu duzu ez, zein den zure sedea interneten, emakume hauen
hauen biografiak berriro ere azalera ekartzea, memoria hori berreskuratzea, baina zure lana ez da Wikipedian bakarrik gelditzen, sare sozialetan ere gero egiten duzu edapena, ia egunero, edo egunero, bat, baino gehiago, ez? Bat behintzat. Bai, hola, hasi nintzen olgetan benetan egia esan, ikusi nuen aspaldi Marta Matxo izeneko matematikari batek jartzen zuela egunero jartzen zuen, goizan goiz, zientzietako emakumeren baten aportazioa, bizitza, eta efemerideak, eta pentsatu nuen, Jose, ze interesgarria emakume honek egiten duena. Baina hori aspalditik. Eta gero, wikilari bihurtu ondoren, zinintzen lehenengo, guk sortzen genituenak biztaratzen, ez? Baina gero, pasatu nintzen hortik, efemerideetara. Eta efemerideetan egia esateko, nire helburua berbera da, biztaratzea, guk egin duguna, zein beste batzuk egiten dutena, ezta? Biztaratzen ditudana Wikipedian daudenak, biztaratzen ditut, errazagoa zaidalako antolaketa, ez argi esango dut. Eta, azkenean gainera, Wikipedian egiten duguna biztaratzeko, ez? Eta, euskeraz biztaratzen ditut. Ni euskerazko wikilaria naiz, euskeraz editatzen dut eta euskeraz egiten dut hori. Eta, egunero egiten duzu diozun bezala. Horrez dut porrik hartzen normalean, ze ez da lan zaila, apur bat disiplina behar da, gauza guztietan bezala, baina esan behar dut ez dela zaila. Batzuk esatu, zuelako lana, ez da zaila. Gero ezakit zenbaterainoko balio duen, ez? Batzuetan galdetzen diot nire buruari, goizeko zazpiretan, norbaitek irakurriko ote du, ez ote du, baina gero hartzen dira postasunak ere, ze batzuetan, denetarik egoten da, ezta? Esaten dut, jarri duzuna, ez duzu ondo jarri edo, akats bat egin duzu, saiatuko nahi zuzentzen, zuzentzeko balio du, ezta? Edo datu bat gehitzeko, batzuetan, alakoak ere jasoten dira, ezta? Pribatutik batez ere, zu bat aukate horren beste datu bat, garrantzitsua nire ustez, eta hornitzen dute orduan horrian nik egindakoa edo beste batek egindakoa. Orduan, horra sortzen da pizka bat martxatzua, ez da? Hezkuntza alorrean ere ibilia zara, maistra izan zara. Zuretzat zer suposatu du Wikipediaren sorrera? Nik egia esan berandu heldu zait pizkatxo bat, ez? Ni irakasle ibili nintzen garaian, Wikipedia benekien zer zen, esan behar dute egia. Eta nik uste gaur egun garrantzitsua dela Wikipedia, asko erabiltzen dutela. Batez ere, euskarako Wikipedian irakurri dudanen arabera, eskola orduetan erabiltzen da gehien. Orduan horrek esan nahi du, ikasle, ondorioztatzen dut, behintzat, ikasleek edo irakasleek asko erabiltzen dutela, ezta? Eta nik uste dut tresna oso erosoa dela, baliagarria erosoa, eta merkeare bada, azkenean deno daukagu, eta erosoa da, batez be, telefono batetik ere konsulta dezakegulako, ez da? Nik uste dut irakaskuntzarako oso interesgarria dela. Horregatik, alegin bat egin behar dugula uste dut, gero eta material gehiago sortzen, eta gero eta material hobea sortzen, ez? Kalitateak ere uste dut garrantzi handia daukala, eduki beharko lukeela. Eta hortxe sartzen da jokoan, Euskal Wikilarien komunitate hori, etengabe lanean, etengabe ikuskatzen zer argitaratzen den, eta zer ez 20 urte, esan dugu Wikipediak, zein erronka daude aurretik? Erronka, gero eta gehiago egitea, gero eta artikulu gehiago egitea, eta gero eta artikulu hobeak egitea, ezta? Hobeak, ornituagoak, eta batzuetan hori kritika egiten digut, ezta? Erderazko, gaztelaniazko Wikipedia edo inglesekoa osotuago dago gurea baino, eta zuenak lerro batzu baino ez, eta, orduan, egia da, batzuetan hola da, eta onartu behar da, ez? Gabeziak onartu behar dira, gabeziak onartu behar dira batez ere nik uste dut hobetzeko alegin bat egiteko. Eta horretan alegintzen gara, ez da? Ni oraintzu, Euskal Wikilaren elkartean, oraintzu eman nuen izena, eta posi nago, hor asko ikasten da, edo, pizka bat nondi norakoak, norakoen berri,
dugun zalantzak argitzeko badago toki bat, eta gero gu publikatzen dugun edo editatzen dugun guztia gainbegiratu egiten da, ez? Horrek ematen du, alde batek niri behintzat ematen dit, zelamaiteko lasaitasuna, ez da pentsatzen du, nik ahalegin guztia egin dut, ahalik eta ondoen egiten, baina badakit gero beste norbaitek, ni baino ohituago dagoena edo adituago denak gainbegiratuko duela. Orduan, horrek ematen du, niri lasaitasuna ematen dit. Ez, ahalegina egiten dut, beti ahalik eta ondoen egiteko, baina hala ere, jakitea beste norbait badagoela horrez, bestxo bat niretzat, ez? Bai, talde lana ere azkenean badela Wikilari. Talde lana da Wikipediaren, niretza behintzat ezaugarririk garrantzitsuenetarikoa, ez da? Eta horrera begira, etorkizunera begira, nola ikusten duzu Wikipediaren etorkizuna? Nik etorkizun oparoa uste dut duela Wikipediak. Lehen esan dudan bezala, Wikilari aritzen garenak engantzatuta gaudelako, ez da? Begira, zete baterako Durangon 2020an hasi ginen, taldetsua martxan jartzen, eta, dena ondo badoa, ostiral honetan, 800 biografiatara helduko gara. Orduan, hori nola egiten da, batzuetan galdetzen eta nola egiten duzu hori talde lanean ari garelako, eta gero ilusio bat dugulako, hor motivazio bat dugulako, eta gero aipatu nahi nuke bere, guk egiten ditugu, batzuetan sortu egiten ditugu biografiak, edota itzul egiten ditugu. Eta itzulpenen kasuan, badaukagula alako laguntzaile oso fidel bat, ez? Badaukagu Elujarrek sortutako Elia, itzultzaile automatikoa, eta hori da laguntzaile oso fidela, ez? Asko laguntzen du. Dena ez dute egiten, makinak dira, baina makina oso ona dira, eta horri esker asko ateratzen dugu eskuartetik, ez? Biografia asko egiten ditugu horri esker. Beste gauza bada, zerotik abiatzen duguna, folio zuriaren aurrean badakizu. Hasi behar da, bila eta bila, horrek ematen du bere beste postasun bat, ez? Folio zuria betetzen denean, ematen du posa. Baina, itzulpenean bere aritzen gara. Orduan, nik uste dut, hor egiten den ahalegin horrek, alde horretatik nik etorkizun oparoa duela uste dut, eta behintzat ahalegin horretan gabiltza, ez da? Marisa Barrena jarrai dezazuela lanean, Wikipedian, Euskal Wikipedian ere, genero arrakala hori murrizteko, eskerrik asko gurean izateagatik. Zeueri eskerrak, aukera emateagatik. Eta jarraian, solasaldiarekin itzuliko gara, tarte baten ondoren, gaurkoan Maialen Ferreira eta Carmelo Landa izango ditugu gurean. Orain artean. Maite Izpurua da, saltzera geldiezin bat, kuriosidade handia dakana, gauza askotan. Eta, asmoikoki gabe edo, bizitzak eraman duna, azkenean, antzerkegintzan bitartez, erlazionatzea, intereseko gaiak ikertzea. Resistentzia arazo fisikoa da, sortzen hasi zen arte dramatikoko karrera bukaeran. Karrera bukaerako lana iteko ikerketa bat inbertzan lako. Eta hori bukatu nun, eta gero jarraitu nun sormen lanakin beste urte terdiz edo lako bat, beste testu inguru batean, egoitzak, bide laguntza artistiko batekin, beste profesional batzukin lanian, eta... Orduan, han ezautu nun korrika makina, baina gero gaur egun antzeslanan dan gaia eta gaur egun estena gainean erakusten dana geroa sortutako lana da. Noiz hasten da promesa bat materia bihurtzen. Noiz bihurtzen da arazo fisiko batian. Zenbat entrenatu behar da, gezur bat egi bihurtzeko. Ez makurtu kolpian gauzak jasotzeko. Ez. Eskerreko hankan gainean bakarrik ez.
ez. Saltoik ez. Ez. Lurreaino ez. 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 Antzeslanan ematen da topaketa bat aktorerren bat eta korrika makina baten artean, eta hor bilen artean sortzen da nolabaiteko promesa bat, ezta? Norbaitek egingo du makina horretan korrika, modu funtzional batean, gorputz atletiko argal batekin, gaitasun normatibo batzukin, edo behintzat hori lortzeko desirakin. Eta, topaketa honetaz balioteuz nahiko ironikoa dela, erren bat korrika makina baten aurrean paratziaia. Ez gaitua izendatua izan da gorputz edo pertsona baten, hau da, kasu honetan neu, inguruko ikuspegi desberdinak edo jorratzen di antzeslanean. Hausnarketako tartea ematen du, eta, ni saiatu naiz lantzen, edo behintzat deskubritu dut, ez da nire hasierako asmoa, baina leku bat hitz egiteko pixka bat ambiguidadetik, hau da, erren bezala nik urte asko ezin izan ditut korrikain, eta antzeslana sortzen da momentu batean nun bai korrika aldetenin, hau da, gaitasun normatibo batzuk aldituten eskuratu. Orduan, transizio horretan, hau da, biktima edo diskriminazioan posiziotik baino, gehiago gezurra egia, gai ez gai, hori zalantzan jartzen duen lekutik. Azkenean proiektu pertsonala da, baina aurreateatzea dela, ni oso sorte duna sentitzen naiz. Pilo bat jende eukidete lagundu ditena. Baita ere, antzerki mota ez narratibo bat izatean eta sortzaile berriak izateakoan ebai, egia esango dizut, pilo bat ate itxita topatzen ditugula. Ojala, irekitzen juten badia pixkanaka, hori ere errealitate bada, oso zaila dela atiak irekitzea. Baina, antzerki edo arte esztenikotako inguruko lanean dagoen jendean aldetik, kriston laguntza. Eta hori, eske bestela ezin da, bakarrik ezin da, orduan. Asko jasotzezu, eta gero publikoan aldetik ere bai, baita ere, berezia da, no? Somatzen ditut arromeriak Edo zein herriko jasetan goizeko zazpiak arte luzatzen den komeria Edo zer emango nuke Trikipoteo baten truke Espero izatea garaiz Jada burua galtzen hasia naiz Median
Eta egunero legez, solasaldiari ekingo diogu, eta horretarako gaurko solaskideak ditugu alde batetik Maialen Ferreira, eguerdion. Eguerdion. Eta bestetik Carmen Holanda, eguerdion. Eguerdion, bai. Ongitorriak bioi, eta lehenik eta behin, hasiko gara izadi aurraren kasuaren gainean hitz egiten, eta oro har motxiladun umeak eta salbuespeneko espetxe politikak dakartzan ondorioak azaleratzen. Gogoratu dezagun izadik 3 urte bete zituela igande honetan, eta Espainiako espetxe legediak estan bezala, espetxetik atera dute. 3 urte bete zituen, estan bezala, eta bere ama oraindik ere Aranjuezeko espetxean dago, aurreikuspenen arabera Zabaiako espetxera leku aldatuko dute, baina oraindik ez dakite oso ondo noiz, eta bestalde bere aita, Inigo Gutierrez, 3. graduan atera da, baina baita ere zalantzak piztu ditu. Entzun da ezagun Larraitzurra, Korte barkatu izadi etxera plataformako kidea. Ez jakintasun handia eta beldurra eta bueno, gauza asko nahasiak, ez? Alde batetik poza kalean dagolako, bestetik triste bikotea barruan geratzen delako eta bueno, bai, esan digute hemendik eta egun gutxitara egingo dela aldaketa Zabaiara. Eta hori espero dugu egitea alik eta lasterren behintzat bizitak hemen ondoan izan ditzan. Zadiren eskubideak guztiz bermatuak izateko ama egon behar dela kalean ere bai. Hortxe Larraitzurraren hitzak, nolabait azaleratuz ezta egoerak zapore gazi gozoa itzi diela, eta esan beharra dago ez, hilabete askotan zehar, plataformako kideak aritu direla alderdi politikoekin bilerak egiten, eta intzidentzia eta sentsibilizazioa egiten, egoera hori azaleratzeko eta eskatzeko berarien gurasoak ere izadirekin egon ahal izateko. Hemen dago arazo bat benetan sakontratatu beharko genukena, ezta? Edozein sistema demokratikotan, pertsona baten aurkako karga penal bat badago eta horrek gartzela badakar, normalean pertsona horrek ordaindu behar du. Bueno, hemen eta euskal presoen kasuan ez da gertatzen. Hau da, pertsona horri egundoko zigorra jartzen zaio, gainera ez da gradu aldaketarik ematen normalean, lehen gradua mantentzen da zigor hori oso horik eta urrunean bete arte, eta gainera horrez gain bere senideak, lagunak ordaindu behar dute, eta kasu honetan sumuma dena baita seme alabek, ez da, inkluso jaioak eta batzutan gartzelan jaioa beraiek. Orduan, nik uste deshumanizazioa da benetan jarrera antidemokratiko sakona toperaino eramaten da alako kasutan. Nik uste ez dagoela eskubiderik alako gauzak pairatzeko eta uste du gizarte osoak beharko lukela implikatu eta obligatu gobernuak eta administrazioak gauza horiek bertan bera utzi eta bai gurasoak eta batez ere kasu honetan seme alabak libre usten, ze zigor egin bete behar du izadik, ze erru, ze karga penal leporatu behar diote berari. Edo berdin, Maria eta Inigoren familiari, lagunei, esan edo, nahikoa da. Nik uste dut ez dagoela inolako justifikaziorik, espada mendeku krudel bat, eta egoera eta jarrea benetan antidemokratikoa. Nik uste dut ez dagoela egun bat gehiago aguantatzerik hau. Orain Jaurlaritzak hartu du, behintzat gartzelen administrazioa, espero dut konpromisoa betetzea eta bai aita eta ama hemen hurbilan ustea eta Jaurlaritzak gartzelen administrazioa duen aldetik erraztea egoera hori, ze uste dut ez daukala benetan kalifikatiborik. Mendikoaren politika aipatu du Carmelo Landak, ados zaude horrekin. Bai, egia da, diferente tratatzen da bela preso ezberdinei ez. Eta kasu honetan, halako plataformei esker, Zabalera leku aldatzea lortu izan dutero, lortuko dut ez. Nik datuak ikertzen egon naz, baro isian, eta ikusi dut 2019an, koronavirusa baino lehen, 87 emakume zeuden euren umeekin ez. Kartzeletan, Espainiako kartzeletan. Birusaren gatik, erdibana etxeratu egin zuten, ez? Ez kontagiatzeko eta holan, baina ez zeuden euskal presoik euren artean, ez? Eta nik begai hori ez dut ulertzen, ze gatik batzu bai eta beste batzuk ez,
etxean ondo egoteko aukera eukiten badute, espultzera txorrekin ero kontrolpean, baina euren etxean ume txikiak badituzte, ez dakiz egatxik batzuk bai eta beste batzuk ez. Salbuespenezko espetxe politika da, salatzen dena, ez? Preso batzuen eta besteen arteko tratamendu desberdindua dagoela agerikoa delako. Eta, besteak beste kasu honek ere, agerian utzi du, salbuespenezko espetxe politika horren arira, gradu progresioetan aurrera eramateko zein bat oztopo dauden, Iñigo Gutierrezen kasuan, eta baita ere, zuk aipatu duzu, lan askoren ondoren lortu dute Iñigo Gutierrez 3. graduan egotea, Maria Lizarraga Euskal Herriko espetxe batera ekartzea, baina hori ez luke horrela izan beharko. Begira, orain ari naiz ikusten hain zuzen ere, argitaratu berri du, dago informazio berria denez, nik uste ikusentzulei interesatuko zaie, Sarek antolatu du halako ikerketa bat, eta horren emaitzak argitaratu ditu nik uste gaur bertan, eta elkarbizitzarako biderako etxerako bidean deitzen da, txosten bat, txosten luzea, da aztertzen du hain zuzen ere euskal preso politikoi aplikatzen zaien, aspalditik aplikatzen zaien gartzela politika berezia, ez da? Eta horren barruan, aztertzen du oso ondo, oso egoki, ari naiz irakurtzen, horren jatorrian ondi datorren dabar, baina gero ze politika mota den. Eta begira ze datu ematen duen, ez da? Preso sozial guztien kopurua hartuta, 90% amaitzen du gartzela 2. edo 3. graduan, ez da? 90%, da ia guztiak, salbuespena da preso bati mantentzea gradu berezi bat. Euskal presoen kasuan kontrara da. Osea, ia guztiak amaitzen dute, zigor guztia, eta ez dira edonolakoak zigor horiek, gainera badakigu, eta gehienek amaitzen dute 3. edo 2. graduan. Ordan, hor zer dago, zer gaitik? Hor ez dago legedia bat, ez dago jarrera parekiderik, ez dago, hau da, konparaziozko irain ikaragarria da, ez da? Eta motivazioa zein da politikoa, ezin da besterik izan. Mendekoa esan du lehen, bai, eta horrez gain, nik uste motivazio politikoak, hau da, matxinatuak, sistema injusto honen kontra, altzatzen direnei, zigor berezi ematen zaie, eta zigor hori gainera mantentzen da, baldintzarik okerrenetan, eta FIES aplikatuta, gainera, nire egonez gartzelan, da lehenengo egunetik FIES hori, regimen berezi hori aplikatzen ziguten, neuri ere bai, ez da, pentsazazo. Eta azkeneraino FIES malapartatu horrekin, eta horren menpe ezin zenun kirolik egin, ezin zenun ezer egin. Iaia arnaz hartu ere ez. Ez dago inolako justifikaziorik horretarako eta gizartea jakin behar du horrela dela. Danik eskertzen dio Sareri, txosten hau argitaratu izana, espero dut, ezin da bestela izan, komunikabide guztiek 11 telebistak egiten duen bezala, sarrera ematea halako gaiei, espero dut, ezin da bestela izan. Ikusiko dugu El Correok eta TV-ek eta ETB-ek eta ze espazio ematen dioten. Hain zuzen, komendatzen duzun Sarek plazaratu berri duen txosten horren arira, esan bezala azken urteetako zein den argazkia plazaratu dute, eta entzun dezagun Bego Batxa bozeramaileak emandako datuak. Frantzia eta Espainia kontuan hartuta, oraindik 129 senidek 600 kilometro inguru egin behar dituzte beraien senideak bizitatzeko. Grado progresioari dagokionez, nabarmentzekoa da, oraindik soilik 11 preso soilik daudela 3. graduan. Eta adinari erreparatzen baldin badiogu, 57 urteko adin mediaz hitz egiten ari gara, 70 urtetik gorako 10 preso daudelarik. Eta zigorraren kasuan, gehiengoak 20 urtetik gorako zigorrak dituela jakina da, baina aipagarriena 30 urtetik gorako zigorrarekin 4 preso daudela. Honek takartzan kalte psikiko eta fisikoekin. Halaber, nabarmendu nahi izan dugu. Horiek datuak, 2022 urte honetan, ezta, eta, testu inguruan jarrita, jateko konferentziatik 10 urte igaro direnean, eta, horrela pausuak ematen ari diren honetan, baina oraindik ere argazkia horixe da. Karmelok esan dagoen moduan, hemen ematen dau, ez bakarrik presoak dazen pertsonak
ordaintzen da bena, ez? Bakarri, bebai euren senideak, eta hemen Izadiren kasuan adibidez, bere ama oraindik ez dago Zabaian, ez? Orduan, ontxe 3 urte bakarrik dauko, eta bere amaren besoetatik banatu dute, eta ez dauko albuan, ez dauko Euskal Herrixan, ez? Eta orduan hori aipatzekoa da, eta jente askok ez daki, eta ez da ulertzen, esan nago, horregatik ordaindu behar dute, baina familia guztiak ordaindu behar dago. Bai, empatia falta, ez, bere zainetan jarrita, da begira. Berarekin, eta orain ja, Bai, hola da, baina begira, dira legearen eremuan trata daitezken gaiak, arauen eremuan, baina sentimenteon eremuan ere bai. Niko horatzen naiz, ez da urte asko, duela 3 urte nik uste, eman zuten dokumental bat, Ausarta, Euskal Telebistan, gogoratzen, bereziaz, justu programa berezi batean egiten, Uranditan, ez da, programa berezian egiten zuen kazetari berezi batek ere, eta egiten zuen elkarrizketa bat aurra hauetako batekin, ume hauetako batekin, motxiladun umeak, ez da. Eta han agertzen zen mutiko hau, mutiko txikia, ez dakit urteak, baina 6-7 urte izango ziren, Gari izenekoa, eta benetan zen guztiz hunkigarria, ez da, lekukotasuna bera, Gartzelan jaioa zen. Gartzelan jaioa, Granadan, gurasoa biak aita eta ama Gartzelan. Gero gainera, Gartzelaz Gartzela erabili izan zuten, Algezirasera, Valentziara, pentsazazuta. Orain, gurasoa zeuzkan, dokumentala egiten zenean Valentzian, da joaten zen izeko batekin autobusez, Valentziaraino motxilarekin. Etxeko lanak eramaten zituen, eskolan emandako etxeko lanak eramaten zituen bidaian da bertan egiteko pentsazazu, eta gizajoari, kasetariak galdetzen zion, egiten zizkion galderak nik uste pertsona heldu bat bailitzan, eta gizajoari odor anpuluak, negar anpuluak ateratzen zitzaizkion begietara, ez da? Claro, halako gauzak ikusten dituzu eta diozu, baina ze estatu, ze regimen, ze sistema da hau? Osea, honen aurrean, ez dute sentimenturinik ez dakit, zer gehiago behar den, ez da? Sarrionandia, Joseba Sarrionandia poeta handia dugu, Gartzelako esperientzia izan zuen, berak barrutik ezagutzen du, eta liburu bat egin zuen Gartzelako poemak, eta berak poema labur, baina benetan esanguratsu bat egiten zuen gogoratzen dut buruz, ez da, zer gehiago behar du zuen odolak irakiteko. Nik uste estatu honen arduradun eta politika Gartzela horren arduradunei hori esango nire, zer gehiago behar du zuen odolak irakiteko, ez da? Halako egoerak bizi izan da. Nik uste gehiegi dela, gehiegi. Horrekin edituko gara, eta gai zaldatu behar dugu gaurkoan ere bestelako lerroburuak ditugulako, oraindik ere lan erreformaren eztabaida bizi-bizirik dagoelako, kongresuan bozkatuko da datozen 2 asteetan, eta momentuz EAJak zein EH Bilduk adierazi dute, iragarri dute, haren aurka egingo dutela, baldin eta testuak aldaketa batzuk jasotzen ez baditu, marra gorriak jarri dituzte, hobekuntza batzuk, beraien hitzetan, entzun dezagun Mertxe Aizpurua EH Bilduko diputatu kongresuan esan dituenak. Hitzarmen estatalizazioarekin bukatzea, hau da, autonomi mailan eta probintzi mailan eman daitezkeen hitzarmenak ere, horiek bere balorea izan dezatela eta gailendu dezatela, gainera gailendu ditezela estatuko mailan eman daitezkeen hitzarmenen arabera, hori basikoa da, baina baita ere beste gauza batzuk ere badaude. Uste dugu nahita nahi ez, beste gai bat ere hor dagoena da kanporatzearena. Kanporatzea gaur egun oso merke da, ezinezkoa da lehen baino askoz gutxiago erreforma orain dagoen, indarrean dagoen erreforma martxan sartu baino lehen zegoenera bueltatu behar gara gutxienez, eta beste hainbat gauza nahiko ez dakit zentzudunak direnak. Hori kezkakizunak, eta momentuz Pedro Sánchez Espainiako gobernuburuak negoziazioak hasi ditu alderdi batzuekin eta besteekin, eta ez dirudi investidurako blokearekin nahi duenik egin akordiorik. Testu aldatzeko tarterik ikusten duzue? Nola? Begira, zuk esan duzu Pedro Sánchezek hasi ditula negoziazioak.
nik uste dut benetako negoziazioa beste instantzia batzutan ari direla egiten, da datu dauzkat horretaz begira. Astelenean, COE-ren egoitzan Madrilen elkartu ziren COE-ren arduradunak, dakizuen bezala hor idazkari nagusi bat daukate Antonio Garamendi, deitura euskalduna daukana, eta elkartu zen COE-ko buruzagi hauek elkartu ziren Ciudadanoseko Ines Arrimadarekin. Hor dago benetako negoziazioa erdi izkutuan. Eta gero, Eduardo Zubiaurre eta Confebaskekoak ari dira presio nabarmena egiten PNV-ri sardadin akordio horretan, ez da. Claro, hori da digarria. Hau da, nortzu dira benetan testu hori defendatzen ari direnak. COE eta Confebas, hau da, patronala, goi mailako patronala, ez da, hain zuzen ere. Eta horrek ematen dio nik uste sigilu bat, marka bat testu horri. Hori ez da erreforma bertan bera ustea, PSOEk eta Podemosek promesa egin zuten bezala duela 2 urte, promesa baino gehiago egin zuten konpromiso bat eta ez dute bete. Hori ez da erreforma bertan bera, hau da PP-ren erreforma bertan bera ustea, ez da hori. Da, enpresarioen neurrira antolatzea berriro legedi laborala. Eta beraz, langileen kalterako, hor ez dira betetzen hartutako akordioak, eta berriro daukagu gobernu bat bere burua progresistatza daukana, baina gero praktikan goi mailako enpresarioekin bat egiten duena langileen kontra. Nik uste dut hori dela laburpena. Hemen zorionez mobilizazio handi bat dago langileen artean da sindikatuen artean, esan edote Euskal Herrian, eta mobilizazio hori kalean eragertuko da 30ean, hiriburutan. Da nik uste hori dela importantea, zeren horre planteatuko du gauzak diren bezala. Horri ezin zaio, eta nik sentitzen dut, Yolanda Díaz da guzti horiek egiten duten propaganda politikoa eta marketing politikoagatik, baina hori gauzak bere izenez deitu behar dira. Hori ez da erreformaren abolizioa, hori da enpresarioen alde lan egitea. Luze iraun dute negoziazioek, ia urte bat, 9 hilabete gutxienez, ez? Orain adostu duten reforma horren testua idazteko, Euskal Herritik sindikatuek eta alderdi politikoek esan dute ez dela nahikoa, ez dela hori adostu zena, baina ez dakit, hala ere, behin eta berriro esaten dute baita ere, ez? Testua adostu zutenek, badirela, ez? Aurrera pasu txiki batzuk, eta haren aurka joz gero, bertan bera geldituko direla. Maialen, zuk zer uste duzu? Gauzia da, hauteskundetan Podemosek hainbat eta hainbat gauza proposatu zituen, eta bai, gobernura heldutakoan gauza asko aldatuko zuela esan zuen, eta Yolanda Díazek erreforma berri hau presentau zauen super ona zala, gauza asko aldatzen zituela, eta gero irakurritzen duzu eta ez da hori gertatzen. Nik uste dut, testu aldatzeko denbora dau, baina borondate politikoa egon behar da. Eta Mertxe Aizpuruak bai gaur goizian adirazi dau Radio Euskadin Bulebarren programan, ez dutela nahi eskoma bat aldatu, ez. Eta orduan, hor dago alderdien lana. Bere borroka izan behar da lortzia, koma horiek eta gehiago aldatzea, baina saia dago. Bai, ez duzu esperantzarik, ez da? Begira, hori esaten duenak ez du egia esaten, ze hor puntu konkretuak aztertzen baditugu, arazo oso larriak ditu testu honek. Batetik kausalitatea, ez da despidiotarako. Ez da ikutu, esan edot, enpresarioak modu arbitrarioan eta manga oso zabala dauka nahi dituen motiboengatik despeditzeko langileak. Bertan bera usteko. Bigarren, despidoa gertatzen denean, ez dira errespetatu ez da ere lehendik zeuden baldintzak. Hau da, PPk reforma egin aurretik zeuden baldintzak soldatatan eta ez da despido kasuetan ez da errespetatzen ere indemnizazioak eta hori guztia. Gero, malgutasuna mantendu egiten da, malgutasuna, eufemismo bada. Hau da, enpresarioek berezku daukate bai kontratu mota definitzerako orduan, da baita ere jentea kaleratzeako orduan, oso zabal jokatzeko aukera. Gero, desestalizazioa behar zuen eta ez da egin esan nahi dut. Berriro ere, eta enpresarioek horretan interes handia daukate, estatu mailako komenioak eta estatu mailako
akordioak nahi dira lehenetzi beste maila batzutakoen gainetik. Hori oso larria da Euskal Herriaren kasuan, ze ikusten dugunez, hemen sindikatuak eta langileek askoz ere aurreratuagoak daude borroka mailan, eta kasu konkretuak ematen dira, eta nik bat errepikatu egingo dut sindikalistei, hemengo sindikalistei entzun dira begira. Ze gertatzen da, esate baterako hauteskolak, sektore bat oso problematikoa, da garrantzitsua, bere garrantzia daukana. Ze gertatzen da, hauteskoloetako langilei eraman duten borroka guztien ondoren, lortu dituzten baldintzen ondoren, estatu mailako konbenioa aplikatzen bazaie. Orain daukaten soldataren erdia kobratu beharko lukete. Adibidez. Orduan, non dago aurrerapena? Non dago? Ezin badira Euskal Herri mailako konbenioak egin, probintzi mailako konbenioak, edo halako akordio interfederalak egin, non dago aurrerapena? Ez dago aurrerapenik, hori ez da egia, hau da, enpresarioen abantaila guztia dira. Eta gainera, ara non enpresarioak agertzen dira orain esaten, negoziazioa, bueno, zuek ikusiko duzu, baina ez aldatu komarik ere. Eta nok eta gobernu presidenteak apoiatzen du hori, eta esaten dut, kontuz, enpresarioak ezin dira deskolgatu akordio horretatik. Ordan, noren aldeko testua da? Lehen aipatu duzue baita ere, erreforma honen gaineko propaganda handia izan dela azken hilabeteotan, Espainiako gobernuaren aldetik. Aurreikuspen bat, zer gertatuko da? Aurrera aterako da, ez da aterako? Nire ustez bai, aterako da. Eta gainera, Yolanda Díazek saldu behar dau lorpen bat moduan, ez? Guk eldiario.esen inkesta bat egin dugu, ez? Eta Yolanda Díaz estatu mailan politiko baloratuena irten da. Pedro Sánchez eta Iñigo Errejonen aurretik. Orduan, beraz, saltzen dago hau langileen aldeko politika bat moduan, ez? Eta arrazoia daukozu, Carmelo, ez da langileentzako, da enpresarientzako. Baina nire ustez, pasau jakona da, bera, boterean sartu denean, bera pentsetan zauen, igual, zerbait aldatzeko aukera eukiko zaguela, baina konturatu da ezetz, eta zerbait iraltzailea agertzen bada, saiatzen bada agertzen, boterean ez da egongo, ez? Eta niretzako enpresarioen barrerarekin jodau eta ezin izan da. Bueno, hori gertatzen denean, ez dauka oso urrun adibidea. Zer egiten dalako kasutan, Pablo Iglesias izeneko batek hartu zuen beste bide bat. Esan zuen, bueno, nik usten dut gobernua hori egitea zeukan, ez da? Eta beste arlo batzutan, sindikalean edo kalean borrokatu. Hori egitea zeukan, ez du egin. Bueno, kontua da, aterako da, litekena da ateratzea, baina aterako da beste apoio batekin, da beste norabide batean. Eta ikusten ari gara COE, Confebask, Inés Arrimadas, hau da Ciudadanos, eta behar bada PNV, apoio horiekin, eta behar bada neutralizatuz beste batzuk zeka, kontutan hartu, hemen ez da gehiengo absolutori behar. Hemen nahikoa da kasu honetan, baiezko botoa bat gehiago izatea, ezezkoa paino. Orduan, abstentzioak ere egin dezake zeharka gobernuen alde. Ateratzen bada, aterako da, dagoen moduan eta dauden apoioekin daia horrek marka bat ipintzen dio, sigilu bat ipintzen dio lege horri, eta ondorioz lege hori bultzatzen duen gobernuari ere bai. Horixe da, ez, ondorioak ekarriko ditu lege egintzaldian, hemendik aurrera zer, ez, aliantza horrekin aurrera ateratzen baldin bada lan erreforma, beste bide bat hartuko du guztiz, Espainiako gobernu horik eta progresistena. Bai, progresistaren dana galduko zauen, ez? Inés Arrimada era Ciudadanos horren alde jartzen bada, PNV, nik uste, gero txua bai, bere alde jarriko dela, igual ez lehengotan da, baina bigarren tandan behar bada bai ikusiko da. Honek uste duzu Euskal Alderdiek Espainiako gobernuarekin dituzten harremanetan ondorioak ekarriko dituela edo ekarri beharko luketela? Ni aspaldi ari naiz planteatzen, maila personalean, behintzat ezker abertzaleak aldatu beharko lukela jarrera horrekiko, beraz ez dut sekreto bat aurreratzen nire jarrera aspaldi ezaguna dalako maila horretan. Eta duela 2 urte nik sentitzen du, baina EH Bilduk esan zuenean, akordio historikoa da lortu duguna lan erreformaren inguruan esan nuen begira ikusiko dugu, ze bide daukan akordio horrek, ea betetzen den da ikusi dugu, zein izan den bidea, sentitzen dut arrazoi izatea kasu honetan. Baina
Ondorioak izango ditu, baditu ondorioak, da nik uste koherenteak eta konsekuenteak izan behar dugula. Ikusi gobernu horrek nola jokatzen duen, ez honetan mozalegea ere hor dago, eta etxe bizitza legea hor dago, behin da berriro atzeratua, eta ikusten dugu ze portaera daukan enpresarioekin. Enpresarioak ari dira krisi larri baten garaian beraien irabazia multiplikatzen, bikoizten. Hori da realitatea, eta langileak ari dira diren moduan, gauden moduan gaude, ezta? Herri langilea eta pentsiodunak, eta bar, orduan, nik uste dut dana dagola argi. Argi egon behar duena da, ze bide konkreto hartzen dugun Euskal Herrian, bide propioa eta ez halako balizko gobernu progresista horien menpe egon da gero halako ondorioa jasan. Nik uste dut aldatu behar dugula jarreraz, bai, hemen. Zerbait gehiago esateko? Bai, berdina, autonomoen kasuan ontsa bertan ikusi dugu, ez? Bai, hori, autonomoen kasuan, gutxi kobratzen dutenek, asko kobratzen duten berdina ordaindu behar dute, orduan. Hementxe utziko dugu gaurko solasaldea, ikusiko dugu azkenean zertan gelditzen den lan erreformaren testu hori, onartzen den, ez den onartzen, ziur asko beste solasaldi batean ere jorratuko dugu. Eskerrik asko gurekin izateagatik Maialen Ferreira eta Carmen Holanda. Eta jarraian eguneko albiste nagusiak Carolina Suarez lankidaren eskutik. Ondo izan. Iepa, gu Kilima gera eta hau da gure bideoklip berria. Gatza!